Orain bai ari da entzuten retardoarekin.
to hold our heads up high and beat the drum to what we love. Risk the follow, we have felt it all come crashing down from far above. Stars are rising, countless worlds colliding, only one will take it all. Can we bring to fall the giants? Can we make the final call? We are the ones to ignite the darkened skies, the champions of a world that we defy. A soul ray of the few who rise up high, and we all fight at the last light. Hearing voices from afar, join the madness when the curtain falls. Risk it all, hold nothing back. Seize the day, we must attack. Stars are rising, countless worlds colliding. Only one will take it all. Can we bring to fall the giants? Can we make the final call? We are the ones to ignite the darkened skies, the champions of a world that we defy. A soul ray of the few who rise up high, and we all fight at the last light. Can we bring to fall the giants? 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 We are the ones to ignite the darkened skies, the champions of a world that we defy. A soul ray of the few who rise up high, and we all fight at the last light. When darkness falls and surrounds you, as a child, you would wait and watch from far away. But you always knew that you'd be the one to work while they all play. In youth, you'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Will come when you have to rise above the rest and prove yourself. Your spirit never dies. Farewell, I know to
ondo entzuten da. Proba bezala. Bajua o gora? Oino hobeto entzuten dan. Proba bezala.
Targets tattooed between our eyes. Stand and fight under the lights. A part of your life they can't take away. When we die. It went from a spark to an open flame. Now destiny's calling out your name. So reply. You can see it till you believe. It went from a spark to an open flame. Now destiny's calling out your name. So reply. Ignite. It went from a spark to an open flame. Now destiny's calling out your name. So ignite. Do we fight to hold our heads up high and beat the drum to what we love? Risk the fall, or we have felt it all come crashing down from far above. Stars are rising, countless worlds colliding. Only one will take it all. Can we bring to fall the giants? Can we make the final call? We are the ones to ignite the darkened skies. The champions of a world that
bring to fall the giants? Can we bring to fall the giants? Can we bring to fall the giants? Can we bring to fall the giants? We are the ones to ignite the darkened skies, the champions of the world that we defy. A solar ray of the few who rise up high, and we all fight at the last time. As a child, you would wait and watch from far away. But you always knew that you'd be the one to work while they all play. In youth, you'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. The time will come when you have to rise above the rest and prove yourself. Your spirit never dies. Farewell, I've gone to take my throne above. But don't weep for me, 'cause this will be the labor of my love. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. From dust Now let the hunt begin.
Kaixo denoi, Mondragon Unibertsitatetik hemen gera, San Pankrazioko txapelketarekin. Eta, beno, jada ikusi duzue partidatzu jolasten hasita daudela, hainbat garaipen izan ditugu. Eta, beno, orain izango duen partida, izango da T++, D-Rocken aurkakoa izango da, 2 eta 5 taldea izango dira. Eta, bueno, ikusiko dituzue nola D-Rocken, bueno, T++ daukagun alde urdinean eta alde gorrian berriz D-Rock dugu. Eta hasiko da txapelketa honen urrengo zatia eta beno, finala goratu hau kanporaketa moduko txapelketa dela. Eta azkenean finala izango dugula, sari banaketarekin lehena bigarrena, eta gero azkenengo partia jokatu duena, 3 eta 4 postuarena izango da, baita ere 3. saria baitauka. Eta bueno, pik eta banekin hasi gara, Sejuani banean da, azkenengo partxan oso indartsu dago Sejuani, Kenen ere bai. Eta, bueno, T++en bigarren baneoa jazu izango da. Ez dakit agian ikusi duten D-Rockeko norbaitek jazu hori ondo maneatzen duela. Lulu, karriak dauden moduan Lulu batek egiten duen, support moduan egiten duen lana oso garrantzitsua da. Eta, bueno, orain momentuan dagoen supportik indartsunetakoa da. Bere urtiarekin azken finean ADC bat, teamfight baten biziri mantenitu dezake, eta bueno, hiperkarri bat alboan baldin dauka, borroka lortzen du aurrera ateratzea. Azkenengo bana T++en partitik Lucian izango da, eta saia izango da D-Rocken baneo. Beno, lehenengo pikeoa C++entzat gogoratzen dizkitzuet taldeak. T++en Pablo IP izango dugu top lanean, Whitecat izango dugu junglan, Atano izango dugu mid lanean, eta bot lanean Sampru McFlauten, eta Champi, ADC eta support moduan. Azkenean Rumble aukeratzen dute top lanerako. Eta, bueno, D-Rocken aldetik aldiz izango dugu Stirk kapitaina top lanean, Marty 77 junglan, Star Galartza izango dugu mid lanean, eta bot lanean izango ditugu Hain Barona, eta Eagon Amabi, ADC eta support moduan. Eta, bueno, ea Rumble horren aurkako pik bat aukeratzen duten orain, edo gordetzen duten beste piken bat. Poppy hori irakusten du Stirkek, Rumbleen aurka. Eta Graves izango da jungla. Poppy bentsat aseuratu dute, eta Graves ere bai. Bueno, Graves jungla bat nahiko indartsu da ona momentu honetan. Partxe berrian itemak nahiko ondo etorri zaizkio. Eta ikusi beharko dugu ondo montatzen den Marty 77 abantaila hori ateratzeko. Ari pikatu du Atanok midlaneako, eta Ivern izango dugu jungla. Ivern ere indartsu dago, baina bueno, ikusi beharko da Graves horrei aurre egiteko moduan dagoen. Timo erakusten digute, ez de sinisten aukeratuko dutenik. Ze gainera izan beharko luke top lanerako ez? Gainera izan beharko mid lanerako AD carry moduan. Baina, bueno, troleo sanoa izango da. Eta bueno, aukeratzen zeitzen dute, falta zaizkienak mid lanea, AD carrya eta supporta dira D-Rockentzat. Eta, bueno, AD carrya eta supporta aukeratu itxazkete, horrela denegatuko die C++-e.
Ez da sinisten hori aukeratuko dutenik, baina bueno. Ez, Ani izango da, Ani hori flexpick izango da, midean arraro izango ditzatik guztia, supporterako gehiago jotzen dut, eta Caitlyn izango da dekarri moduan, baina Ignitearekin dijoa Ani, eta, bueno, ikusi beharko da, flexpick hori egin dute, eta ea ba, nola ateratzen zaien, eta zein den erantzuna AC++en partez, oraindik 30 segundo euskate, Jinx hori erakusten du, Sampron McLaughlinek, eta pentsatzen ari dira ondo. Segurazki duda hori daukate Ani hori erretira dijoan edo support moduan dijoan. Jinx izango da dekarria eta Champi aldiz Blitzcrank bat aukeratu du. Neiko apustu arriskutsu da Blitzcrankena, ze atzetik geratzen bada Neiko arriskutsu izan daiteke, bai egia da gantxo batekin ondo ateratzen dela, eta bueno, Nautilus izango da derroken supporta, beraz Ani mid lanera jungo da. Eta, bueno, hasiera batean, late aldera behiratu, ze derrokek zeuren ez konposizio hobeago bat dauka, Pop izalako tanke oso indartsua dauka, Graves dauka latean izugarri pertsonaia ona bihurtzen dela, Aniren bursta ezautzen dugu, eta bueno, Nautilus bihurtzen den CC nazka hori ez, azken finean Nautilusekin iniziatu zakete edo Popirekin teleport bat atzera botata, eta ero, bueno, Aniren ultia, Caitlyinek rango handia izanik, eta bueno, bai Nautilus eta Popik frontlanea egiten dutela, Caitlyinek atzetik ondo joa dezake, eta bueno, bestaldean segurazki partida hasieratik irabaztera joan beharko litzateke. Ze bai laterako ez daukate txarra, baina derrokan beteko ona ez daukate. Eta pixkat ikusi beharko du, ez? Nik behi puntuan jarriko nukena izango litzateke erdiko hori, ari horrek abantaia erdio Aniri, mugikortasun extra hori dauka, eta roamin hori eginez komuniko litzateke beste lineetan laundu beharko balu. Eta garantzitsu izango da Blitzcrank horrena, ez? Gantxo honak botatzen ditun edo ez, horre gongoa nire ustez jokua, eta Blitzcrank horrek gantxo hon batzu botatzen baitu, eta Caitlyn edo Nautilus lortzen badu sartzea dorre aspira eta killbat lortzea eta Jinx hori pixkat bedeatzea, gezki pesa dezake derrokek, eta gero, bueno, pixkat, Ivernen ze hori daukau, estun hori, baita ere eskuduan dauzkau Jinx babesteko, baina pixkat frontlinea falta zaiela iruditzen zait. Ikusi beharko da Rumble horrek ze build egiten du, ze tanke egiten bada agian Ivern eta Rumble horrek pixka frontline gehiago izan dezakete, baina supportan aldetik Blitzcrank ez da bereziki tankea, baina, bueno, borrokatzen bere ultimatea erabiliz silence on bat erabilita, bueno, borrokalde batera jarri dezake. Eta, bueno, bakizute 3 minutuko delaya daukagu partidara, eta, bueno, minutu bat itxoen beharko dugu. Gogoratzen dizuet partida honetatik irabazlea zuzenean finalera doala, eta finalean SK informatikaren aurka jokatuko dugula. SK informatikak leheno jokatu du partidua Team Solofideen aurka, Team Solofideen aurka jolastu du, eta bueno, SK informatikak irabazi du. Eta aldi berean orain jolasten ari diren beste partida da Dream Teami Team Solofideen aurka ari dira jolasten, eta bueno, hortik ateratzen dena
pasatuko da beste partida bateran, amengo partida honetako galtzailearen aurka jolastuko du, eta partida horretatik erabakiko da 3. eta 4. postuko finalistako bat. Eta, bueno, ja amaitzen ari da, denbora, partida dagoaz. Eta pixkatean itxoin da, partida leste hasi beharko luke. Momentuz pantalla beltza ikusiko zuten lasai. Eta, bueno, karga pantalla, eta ea nolako partida erakusten diguten, bi talde hauek. Gogoratu jada finalerako pasea ari direla jokatzen. Eta, bueno, partida hasi da, bi taldeak hemen ditugu. Talde burdina C++ nahiko batera doa, gorri aldiz bananduta, Poppy oraindik dendan erosten. Erosten oraindik ez du erosi, baina zai, inbai dau egiten nahi dira, kontuz, Caitlyn hori harrapatzen badute, baina ez. Ez dute ikusi, eta bazpada, guardeatu dituzte derroken urdin hori egin guardeatu dute, ikusiko dute horrela Graves hortik azten dela, eta pixkat jungla pixkat lokalizatuta izateko. Eta, bueno, C++ besterik gabe, bere aldera itzuntzen da. Eta hemen ikusten ari gehanez, bai Nautilus eta bai Caitlyinek lagunduko die Blue horrekin. Aldiz, Ivern hasten da Bluean. Eta laguntzarik ez du behar, bakizute Ivernek beste mekanika daukala junglan, eta bueno, bizitza hainbeste ez du galdetzen. Eta, bueno, hemen hasi dira bi taldeak. Blitzcrank pixka molestatzera joan da. Eta ea maestria erakusten gaur Poppy. Eta, bueno, ea momentuz hasiera batean Nicolas ibili beharko lukete. Ea farmeatu beharko lukete ondo. Eta batipat farmeoan asuntua komeni zaio C++ ondo eramateaz, ezken finean. Jada jartzen da derroka aurretik, leita haueagoa izan da, arazo handi bat izango dut eta. Eta, bueno, Caitlyn pixkenaka pokeatzen. Eta, bueno, Poppy lasai, bere eskudua jarrita. Pixket Rambleren interkambio horiek aguantatu itzazke. Eta, ja pixkanaka, bueno, abantaia txiki batzu ikusten dira, momentuz ez dira gauza handirik. Baina, ikusten da behan nagusi direla rango diferentzia Caitlyn eta Nautilus. Eta pixkanaka bai ari aurretik jartzen barnean, eta aldiz top lanean Poppy ari da jartzen, kontuz. Harrapatu dut Blitzcranek Caitlyn, eta Caitlyn horrek bizitza desente galdu du. Baina, kontuz ibili beharko dira jaian hain berona ibili beharko da kontuz. Eta ganko horrekin, bueno, Ramble ondo ibiliko da, ona, gantxoa, baina, bueno, horrere pixka kastigatu Jinx, eta ez gauza handi, kontuz Poppy hemen da, baina kontraganka, flasha gastatuta Poppy, eta ez da gehiagora joango, Rumble hori bizitza askorik ez dago, eta Graves 6 zegoen countergank bat egiteko, baina hor zeitzen du, Ivernek oindik hor zeitzen du, kontuz hemen dator dagoian,
ikusi du, dorre azpira sartzen da Poppy. Eta ez du posible izango gank hori aurrera eramatea. Bueno, ja ikusten dugu, ez esaten duguna, ari hori fiskat aniri abantaila atera behar zion, ja farmak iksetari da, kontuz gantxoaken harrapatu duta Jinx. Baina, ondo ari da kastigatzen, oso ondo trampan harrapatuta Blitzcrank. Kontuzan hil dezaketa, bai, lehengo kila ari dentzat. Esan dugu harik hori zaukala ona. Charmon bat botata anirei abantaila hori atera dezake. Eta baki hori gaina farmen M7 aurretik doa, ari hori atzetik ari da geratzen, ari hori barkatu, ani ari da atzetik geratzen, kontuz ibili daiteke. Ze ari bat fedeatzen bada eta gero ikusiri bere mugikortasuna daukana, kontuz aiber behan da eta ona gantxoa Blitzcrankena, Kaylin horren jai dauka. Orain ez egiten saiatzen da Nautilus, eta bai, ez du arazorik izango. Maestre atera eta barre egiten du Blitzcranek. Eta Kaylin hori hilda, kila izan da Aiberrentzat, egokia hau izan zen agian Jinxek lortu izan bazun, baina beno. Alere asistentzia bat eraman du, gantxoa oso ona izan da Blitzcrankena, egia da Aiberren ez duna zartu zaukala, beraz, etzan zeltasun handikoa. Eta ja bi eta huts aurretik jarri da C++. Eta orain abantaila hau gestionatzen jakin behar du, eta partida alik eta lasterren amaitzen saiatu. Ze leiteran esan dugun bezala, leitera eraman ezkero indar gehiago hartzen du derrok taldeak, eta hemen zea zaukan Gravesek esmaita zaukan, beraz arazorik ez. Azkenengo pikutsi hori troleatzen izan pizkat. Baina, bueno, ikusten ditugu farmea aldetik Graves oso ondo dokoa, Unglan, Aibernekin alderatuz. Baina, bueno, egia da Aiber gehiago gankeatu du, bai ikusi duen topeko ganke hori, baita ere behekoa ondo atera dena. Eta naiz eta farm hori izan, bueno, Gravesek ezin du ez da ere AFK farm geratu, bere taldeari lagundu behar dio aurrera ateratzen. Eta bat Rumbleen ultia, baina ez da nahikoa izango Poppy hori akatzeko. Eta bat diferentzia oso handia midlanean dugu, ari hori bat eta utzi irabazten ari da, gaina bat versus bateko kila izan da, 32ko CS-eko diferentzia dago, ari hori oso ondo doa, farmeo aldetik oso ondo da, zazpigarren, bueno, ia 8 minuturako 70 bat farm da maki, beraz, minutuko farm oso ona dijoa, eta kontuz erabiliko beharko lukete, eta Gravesek piskatagian midlane hori zen beharko luke ez, fokusatu beharko luke, ze ari hori zintzaile ez atera. Ze azken finean eskutik ertetzen bain zaie, bakit eta ez gertatuko partida bera bakarrik txiko du, roa mina ingo du Leicester, eta beste linea ire abantaila egiten lagunduko die, Graves hemen pixkat sartuta zegoen, baina ez egiten lortuko du. Kontuz ari hor data, baina ez da traituko. Bazuen ultia jauze egin eta txarma sartzen saiatzeko, baina ez du beharrezkoa ikusi. Eta Jinx harrapatuta guain, baina ez Blitzcrank agertu da. Eta, bueno, momentuz neko lasai. Eta aipatzen ari gana ez, midlanea diferentzia oso handia da. 80 CS-etatik 52, gainera kill bat gehiago.
urretan ikusten dugu ja 1000 daukala ari horrek, beraz dendara itzultzean zeurenik Moreloa duela pentsatzet. Eta Moreloa lortzen duenean jada abantaia bastante handia izango duan nirekiko. Gainera lehengo dorrea lortu duanik, Arik barkatu, ani hori oso geizki ari da pasatzen, taldeak Roaming Graves horrek gehiago insistitu beharko luke erdian, ze ari hori lase dabil, gantxoakin harrapatu dute, baina oso tankea da Nautilus. Eta Iber oso ondo ari da jolazten ez, alde batetik bestera gankeoak egiten, eta azken finean abantaia lortzen. Egia da Gravesek minion gehiago ditula, baina azken finean minio gehiago izatea. Ez bau, ze ondo, bez, arazo hau da arirena, eta hilda dago guztiz. Flasha gastatu du, baina ez da hilko, ze azken finean ari itzulein da. Eta Anik, baina oso ondo, ies egin du. Eta hor ikusten ditugu bai Margarita eta bai Iber hor borroka bat dago, baina ez da niko izango. Eta Dragoi Infernala egiten hasiko da T++. Harrapatu du Graves, bere taldekideak, ez diote kasu egin, Dragoia nahiago dute egitea. Eta Dragoi Infernala T++ taldearen txat, oso maldangoran ari zaio jartzen partida derroki. Ari hori jada bi tauz dijoa, Roaminarekin daukan burstarekin, Moreloa ja amaiturik. Bi doran eraztun dauzka, liburu bat ere bai. Eta, ja farmean, 84 farm dauka 11. minuturako. Kontuz Poppy, oso ondo lortu du, baina ez da nahikoa izango Rumblek. Ez daki flash hori nahikoa beharrezkoa zen, baina aseguratu du killa. Poppyk ondo egin du hor Ari ultimatearekin bialtzea, ze ja Ariri kill hori ematen baziozun, ja desmadre bat bihurtzen hasiko zen, eta ja C++ derrokarentzat oso zaila bihurtzen jarko zen. Behan hemen puseatzen, baina ez da nahikoa, minimo horiek galduko dituzte Jinxek eta batzu galduko ditu, baina ez nahikoa. Diferentzia ja Rumble aurretik da, miniometan, eta kontuz Ibernamen data. Eta, oso ondo ikusten dugu ja guardeatzen ari direla derroken junglan. Ja da guardean linea hori pixkat aurreatzen ari direla. Eta ultimatean Nautilusena, Margarita atera du, txaizeatzen ari dira, baina ez dakit idea honenan jakinik Arik bere horbea daukala, hor guztie batera sartzeko. Eta, bitartez behan Jinx zituzten dugu, pikotxa hartuta dorreai ikutu. Eta, oain oso ondo hemen, bizio hau kentzen, eta pixat kubritzen Jinx hori ez, azken finean. Nautilusek itzuli oso hain behar du. Eta, kontuz, baina ez nahikoaz da izango. Kontuz Graves, hemen atzetik geratu daiteke eta hilketa Arirentzat. Eta, kontuz Poppyre ez du akatuko. Baina, txarmozo da flasharekin. Eta, Ari hau desmadre total bada, lau gutz eta bat, 118 farm, 13. minuturako. Aurrean aldiz, Ani bat dauka 0 bat doana, 72 farm. Oso geizki. Kontuz Jinx harrapatu dut eta nahiz eta horre azken egon, baina segiten dut Nautilusek hor. Eta Keilinea harrapatzen du, eta elketa Blitzcranentzat, pixkat hor flipatu india. Bai Barona eta bai Egon. Eta maestre ateratzen du Blitzcranek, 8 eta utz.
6.000 aurretik, dorre bat eta Leicester bi izango dira aurretik. Oso geizki ari zaioa jartzen derrokei, behaien plana izan behar zut bizirik iristea leitera, hogeago baizaukaten, baina oso geizki daukate. Zeria da 8 eta huts bat, ari bat oso pedeatuta dagona, Moreloa, Eko deluden aitera doa, ja penetrazioko bota egin dauzta. Ez dena imaginatu Kaylin bat harrapatzen duenean, edo Grace bat, edo Ani bedara, ze Ani bera oso atzetido bata, zeingo dion, eta, bueno, ikusten genuen leno, naturuz bezalako tanke bat eire bizitza pila bat entzitzen. Eta Star Galartza onera dedikatu behar du, dorre azpien jarri eta aldun moduan farmeatu. Eta ari lasai asko ari da. Azano ikusten dugu partida oso ona egiten ari direla, egia da lehenengo kill horrek abantaia eman dio, farmeature oso ondo egin du, hori zidiogu kendu. Eta gero ondo jakindurroa mehatzen ez, abantaia dorre hori lortu dunean, puxatu du linea, eta bai behera egin du puxatu du, orain ere behera dator, kontuz. Ez guardeatuta zegoen, eta azkarritzu lideatzea, baina Blitzcrank hemen da, Ace Warfesta dauna behan. Ez dira fio derrokekoak, eta Blitzcrank hori hor dabil, gira eta vuelta. Kontuz frentezka aurkitu eta ulti berza gainean, baina Ani horrek ez dauka minik, bitartez Jinxek dorrea botatzen die. Ani hori oso atzetidoa, objetuokin. Ez daukan nahiko AP Tibers horrek mina egiteko. Eta aldiz urrengo tragoia ari dira prestatzen. C++ekoek, hemen ikusten dugu goian Poppy kontuz ari zaiota. Oso ona redentzioa, baina ez da nahikoa izango, baina Ivern agertzen da, flasha gastatu du Ramblek, eta ez Poppyk iezeitea lortuko du, seguruenik salbatu du Ivern azaltzeak, eta kontuz ari data hemen, eta ultimatearekin akatuko du. Eta flasha eta gantxoa, Kaylin hori ez dakit iezeitea lortuko duen. Eta ordoa atzetik, eta Blitzcrank bera Kaylinen aurka irabazten. Jada, zefesta, nahi zuen hor ruta hori lertuta iez egin, baina gantxo ona Blitzcrankena garaiz egindakoa. Eta heraldo berria ikusiko dugu. Ea ze lineetan erabiltzen duten. Agian egokia mid lanean izango zen, ez naiz fikatu zeinek hartu duen heraldoa. Eta, bueno, Graves lehenengo dorrea botako du derrokentzat, bot lanekoa izango da. Eta, hemen datoz, Ramblek uste daukala heraldoa, ez dakit orain erabiliko duen, ogera bago. Eta bai, orain erabiliko du dorrea botatzeko. Eta dorrea hau jada botat erorita dago. Eta, beira, jauzi egin du, baina dorrea lehenagotik amaitu da. Eta, bueno, hor zeitzen du heraldoak jauzika. Kontuz Poppy hemen dator da, Ani ere bai, eta Nautilus ere bai, txarma bota dio. Abisatzeko gehiago izan da nire ustez erasotzeko baino. Eta, bueno, bitartez Blitzcrank erdian puxeatzen, gauza arraroa. Blitzcrank bat, eta, bueno, Ivern Margaritaren launtzarekin errez egiten ari da dragoia. Dragoia gainera zuzkoa zela ustez. Eta bigarren zuzko dragoia lortzen badu jada derrokek. Ba ez lurrezkoa zen, naiz eta hor lot ikonoak ezki zegoen. Eta, bueno,
oraindik gehiago ez, dorreak are errezago botako ditu Jinx horrek, objektiboak ere bai, baroiare erreza egingo dute, eta momentuz oso ondo doaz, baroia 40 segundutan aterako da, eta ez dakit saiatuko diren baroi hori egitera atraituko dian, naiz eta atzetik izan kill bat bera ere ez dauka derrokek, baina baroia bakizute, partida gehiago galtzen ditu irazten dituena baino. Eta partida bat bota ezakezu baroian, pixka idea guarde hori kentzen, kontuz harrapatu dute eta Nautilus harrapatu dute, baina tankea da, flasha gastatu du, baina harin txarma sartuta eta orbea. Aiberrentzat killa, ez dakit atrebituko diren baroia itera, ari da danekin atrebitzen da, jauz egin du justu redentzioa ere denean, baina neko minduta daude derrokekoak, atzera itzuli behar dira, lineak usatuta dauzkate behaien kontra, beraz pixkat hori kentzera. Eta, bueno, dorre hau ere zeuren orantxe ere horiko da. Beste dorre bat, lau eta bat C++en alde. Eta ez dakit ezote dabiltzan junglan bueltaka. Norbaite harrapatzeko nahian. Eta batipak Grace batu izango balitzateke zaiteko kontuz. Orain harrapatut eta Jinx ies egiten saiatuko da. Baina oso ondo, fruta zein da. Ari hemen denen artean dabil. Ies egin du. Pisketa arriskutsua izan da hor guztien artea sartzea. Eta ez dut ezerre lortu C++ekoek, baina txarma oso ona, eta Nautilusek ies egitea lortuko du, gantxo erabili du, baina ez. Orbea erabili du, Tibers hori airera izan da. Eta Ari hemen dator, eta ez. Libratuko da justu Caitlyn, Ari hilda. Gravesek eraman du diru extra hori, shutdownarena. Eta lehengo killa derrokentzat. 13 eta bat, ez dakit ze esango zuten zue, baina nire ustez pixkat berandu da. Eta orain betiko arazoa ez, partida aurretik zoaz, baina partida hori amaitzen jakin behar duzu. Eta abantailan bat lortu, objektiboak egituko ez, gutxenez baroi bat egiten zaitzeko. Agian Ari horrek zaitu beharko luke Grace bat harrapatzen, edo Caitlyn bat. Baina, ikusten dugu Nautilus ia beti daola Caitlinen alboan, ez dio bakarrik utzi naiz, baki Ari horrek harrapatzen badu bakarrik bertan txikituko dugula eta kontuz Nautilus harrapatu dute, orain bakarrik harrapatu dute. Caitlyn hemen da, baina hilda. Eta Caitlyn ies egiten saiatzen da. Eta Ariren txarma eta hilketa bikoitza Jinxena. Ultimata erabilita. Egia da Jinxen Arik oso txarmona sartu duela. Eta, hau inhibitzaia izan beharko luke. Baina kontuz, Popik oso ondo harrapatu du hor paretaren aurka Rumble. Eta dorrean fokusatu beharko lukete, eskillan bila. Dorrea lortu dute, inhibitzailea. Eta orain zeuren egokiena izango litzateke baroiaren bila jutea. Baina Rumble ere ez dago aterata, egia da teleporta prest daukala.
Eta Jinx goi aldea pusatzea doa. Eta, bueno, erdiko inibitzaile hori galduta. Ui, kontuz, hemen harrapatu dituzte eta... Ui. Harrapatzen nahi dira. Iez egitea lortuko du handik gaina Blitzcranek. Pokeatzen ari da Ari bitartean. Ariri ondo dagozkio junglako borroka horiek, ze jendia batera da honean orbea bat baino gehiago hori zertu dizaiok eta... Eta, ui, Bruce, Rumble garrapatzen du Kaylinek, segiten zuen hor bakarrik. Eta, bueno, Rumble Kaylin akatu du, baina zanekoa izango, eta akatuta Poppy ere. Graves libratu da, justu, Ari libratu, Arik ez du akatzea lortu, baina, bueno, bizirik gien du, eta, bueno, itxura guztia dauka, Graves bakarri dago bizirik, eta Superminionekin partida hau hemen amaitu dela, lehenengo inibitzai eo Nexoko dorrea, Graves atera da, Rumblenen ultimaita, eta bigarren dorrea hemen doa, Kaylin atera da, baina Kaylin azaldu den bezala desagertuko da. Eta hemen da Nexoa, 21-3 partida oso estonpeatua izan da. Eta, bueno, hau izan da partidetako bat. C++ oso indartzu ikusten dugu. Eta, bueno, C++ finalera pasatuko da. Eta Leicester itzuliko gara finalarekin orain musika pixkat. Eta ez daki finala izango den edo beste kanporaketa bat izango den. Behintzat Leicester gera. Oantxe arte. Do we fight to hold our heads up high and beat the drums to what we love? Risk the fall, or we have felt it all come crashing down from far above. Stars are rising, countless worlds colliding, only one will take it all. Can we bring to fall the giants? Can we make the final call? We are the ones to ignite the darkened skies, the champions of a world that we defy. A solar ray of the few who rise up high, and we all fight at the last strife. Hearing voices from afar, join the madness when the curtain falls. Risk it all, hold nothing back. Seize the day, we must attack. Stars are rising, countless worlds colliding. Only one will take it all. Can we bring to fall the giants? Can we make the final call? We are the ones to ignite the darkened skies, the champions of a world that we defy. A solar ray of the few who rise up high, and we all fight
As a child, you would wait and watch from far away, but you always knew that you'd be the one to work while they all play. In youth, you'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. The time will come when you have to rise above the rest and prove yourself. Your spirit never dies. Farewell, I've gone to take my throne above, but don't weep for me, 'cause this will be the labor of my love. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town. Here we are, don't turn away now. We are the warriors that built this town.
Bueno, hemen gara bueltan, final handiarekin, C++ SK informatikaren aurka izango dugu. Eta... ea talde bat jada prest da. Eta ea Leicester den beste taldea barruan. Bueno, taldea biharrena oraintxe sartuko da. Eta, bueno, partida bat ikusiko duguna C++ aurreko partidan ikusi ditugunak izango dira. Gogoratzen dizkitzuet Pablo, Whitecat, Azano, Sampru, McFlauten eta Champi izango dira. Gogoratu Azanok oso partida hona egin duela aurrekoan, ari batekin berak estonpeatu egin du. Eta, bueno, egia da oso ondo jolastu dula Zeak. Aibernek ere gank alde batetik bestera egin ditu, ez da farmeatzeaz bakarrik arduratu, baizik eta bere taldeari abantaila hori ematea. Eta jada, bale, ari bida sartzen. Eta Leicester izango da bigarren partida. Kokatzen ari dira bakoitza bere posizioan, eta, bueno, finala da, lehenengo saria jada jokoan daukate. Eta bakizute lehenengo saria, kopa eta premioa da. Bale, hemen ari dira, ordenatzen ari dira. Bai. Eta, bueno, ikuste ditut ordenatzen ari direla, baina, bueno. Ez dakit. Eta, bueno, ez dakit, kostatzen nahi zaie ordenatzen, ez dakit ez posizioetan behar duten, o...
Jo, hau da aldaketa dabiltzeten. Bakoitzak ez daki nora joan, edo? Vale. Antxe hasiko da partidea ja kokatu direa. Platino bat ikusi etorra artean dagoela. Eta partidak zezkaintzen digun. Piketa banak. Ea ba, C++ azten da. Alde urdinen izango du C++. Eta gorrian aldiz izango duguna da SK informatikoak. Eta gogoratzen dizkitzuet lehenengo baneoa Dravenik izan da. Syndra midlanerako. Eta bueno, taldeak bakizute C++ aurreko partidatik zein diren. Eta SK informatikoak esango dizkitzute. Top lanean DEAB 03 izango da. Junglan Brownie izango dugu. Draino izango dugu midlanean. Nadia Lautista izango dugu AD carry moduan. Eta Janahu Akbar support moduan. Vladimir izan da bigarren baneoa C++en partetik. Eta ea zein den bigarren baneoa SK informatikaren partetik. SK Telekomek atzo jokatu zuen. Atzo gauean, gaur goizean jolasten du SK informatikak. Eta bueno, ari baneatzen diote, ez dakit ez ote dioten ikusi aurreko partidan Azanok zein duen arikin, eta segurazki horregatik izan da. Graves baneatu dute, bakizute, Graves azkeneko partxearekin oso indartsu dago. Eta azkenengo baneoa pentsatzen ari dira ondo. Hiru segundu, hau, ba ez dute inor baneatu. Bai, klienteanen arazo izan da. Aibern izan da. Leno Aibernere aurreko partidatik Whitecatek oso ondo maneiatu duta. Kenen top, Instapika izan da. Eta ea nola erantzuten duen. Gragas hori irakusten dute. Alistar erakusten dute eta Kalista. Ba bueno, Alistar Kalista konboa nahiko interesgarria. Kalistaren pasiba horrekin, bueno, ultimatea dana azken finean. Alistar jaurti aurkariai eta bueno, Alistar bakizute bere konboa egiten dezan. Nahiko konbo polita izan daiteke, beti ere ondo ateratzen da. Eta bueno, Gragas pikeatuta. Gragas hori pentsatzen dut jungla jungo dela. Ikusi da kompetitiboan Gragas support moduan, baina arraro egiten zait hemen ikustea. Oriana mid lanean. Eta leitean Kenen hori bere ultimateakin sartu eta jendea lortzen badu estuneatzea. Orianaren ulti bat oso arriskutsua izan daiteke hor guztian artean. Beraz, ikusi beharko dugu nola erantzuten duen SK informatikak. Soin top lanerako eta Nocturne junglarako. Urgot erakusten dute, baina ez da sinisten urgotak erakutuko dutenek. Lehen hori ustez broma hausen dutela. Urgot eta Azir ez da, Kelinek zentzu gehiago dauka eta Lulu irekita dago. Kontuz konbo honekin. Ze Lulu oso indartzu dago support moduan partxe honetan.
Eta, ze gertatu da? Eba, norbait atera da partidatik. Bale, arazoren bate onda pikeatzeko orduan. Piskat itxon beharko dugu. Arazoren bate onda esaten dutenez, Nocturneren pikeoan, Nocturne bakarrik usten zion pikeatzen. Eta bueno, orain errepikatu beharko lukete piketa ban berdinak. Draven, Syndra, Vladimir izan beharko luke hurrena. Ari alde honetatik. Naiz goratzen zein izan den hemen hurrengoa, hori da Graves, eta azkengoa Ivern izan beharko luke. Eta bueno, Kennen, Alistar eta Kalista, hor ditugu, Gragas eta Oriana. Eta bueno, orain Nocturne espero ondo, Nocturne ez, beste behar duen aukeratu bezala. Skarner, Swain, eta Skarner erakusten dute, ez dakit egia izango den. Barkatu zineten nahi ikusten, arazo txiki bat. Orain bai, bueno, lehenoko piketaban berdinak izan dira. Orain ari da aukeratzen bakarrik, hau leheno gogoratuz, Nocturne aukeratu du, baina arazo bategatik. Eta bai, Skarner izango da, espaldian ez dela ikusi. Skarner, eta maila kompetituan gutxiago da. Ez dakiguna da, Brownik ze mailetara maneiatuko du, baina bueno, ikusiko dugu. Eta Kaylin eta Lulu izan zen. Briskan, Bardo. Eta ez dakite zein aukeratu, Lulu ere irekita dago. Blitzcrank ematen du izango dela. Eta bai, Blitzcrank izango da. Azkenean pentsatzet Silence ultimatearekin da pixkat Skarner separatzen nahiko dutela Kaylinetik. Eta midlanea falta zaie. Bueno, ez dakigu Swain hori midlanera jongo den, top-lanera. Erakusten nahi diren txapelduneatik ematen du midlanera jongo dela Swain eta orain aukeratu dela top-lanea. Iora hori irakusten digute, Pantheon ere bai. Eta Pantheon izango da azkenik. Top-lanea eta... Komposizio oso arraroa, SK informatikarena. Hau da, ez da oso ohikoa, ikusten dena metan dagonagatik. Baina ikusi beharko du nola moldatzen dien, ze agian pertsona oso ondo moldatzen dira, pertsona horietan. Gaina, ustet DA-EAB platinoa dala. Eta ikusi beharko dugu agian bere mainetakoa da, Pantheon. Eta bestaldetik zentzu gehiago ikusten diot komposizio aldetik C++-eri Kennenen iniziazioa bere ultimatearekin jende astuneatu. Orianak sartu zake bere ultimatea, Gragasek ere hor sartu bere barrila, desplazatu jendea. Egia Blitzcrank gantxoekin da kontu zilu berkoela. Aldiz bestaldean, konboa daukatena da, esan deten denaukoa ez? Kalista eta Alistar, ultimatearekin
Alistar botatzen duzu guztiaren erdira, Alistarrek pulverizarra egiten du, eta, bueno, jendea idean dagoela, norbait separatu, eta gero, bueno, Skarnere baukate, bere ultimitarekin separatzeko jendea, zuain hor guztia egiteko, eta, bueno, Panteonekin lortzen desuna da, presentzia globala pixkatez, azken finean, programin hori, naiz eta topean egon, agertu daiteke beste linea batean, batean, eta, bueno, Panteon Ignitearekin duala. Neko egia da bere ultimita daukala, baina... Bueno, pentatzet Keneni bat versus batekoan zaituko dela abantaia ateratzen. Eta, bueno, apustu inbeharko banuke, C++en alde ingo nuke, ze komposizio estandarragoa bai da. Baina, SK informatika sorpresa mantzake komposizio ez oso ohiko honekin, beraz, ikusi beharko dugu. Gero ikusi beharko da Kenen ere zei dadun, AD edo AP egiten du. Segurenez AP egingo du, baina ez nago oso ziur, baina bueno, 50 segundu partida hasteko, finala izango da, hemendik aterako da San Pancrazio txapelketako irabazlea, eta bueno, unibertsitatean arrotasunez erakutsi ahal izango duena txapeldunaren kopa, eta bueno, eta 10 segundu irabaz dezala honenak. Bueno, azkeneko 10 segundua, ja partida aztera doa. Ea zemuz moldatzen diren bi taldeak. Eta hauen partaia beltzan ikusko uste pixkatean. Segituan jarriko da partida. Eta, bueno, hemen da kargatze pantaila, ea ze skin erakusten dizkiguten. Eta, bueno, partida hasi da irabaz dezala honenak. Eta bi taldeak korrika abiatu dira. Bueno, Alistar geratua pixkatatzea. C++ seguruenik leheno bezala joango da pixkat ikustea. Ui, kontuz, soin hori harrapatzen badut eta soin harrapatu dute, lehenengo kila izan daiteke ean norkartzen dut. Eta Blitzcrank hartu du. Egoke hori izango zen beste norbait guztia, edo Oriana, edo Kaylin, edo Keneni berari, baina jada atzetik azten da. Eta C++ irabazten Blitzcrank bat eta utzua, botak aukeratu erosi ditu, bizio osoko war bat, eta, bueno, 500 urreko ja abantaia C++ entzat. Bueno, ikusten dugu Gragas urdinan hasiko dela, bai Oriana eta bai Kenen launtzera doaz, aldiz Skarner hasiko da urdinan baita ere, baina hemen bolaina jongozako laguntzera. Eta, bueno, hasi da jungla. Eta laguntza hona eman da, lineara itzuliko dira Kalista eta Alistar. Eta garrantzitsua orain farmeoa, ondo farmeatzea lehenoko partian ikusi dugu, ari da killez gain farmeo oso ona eman da. Ui, Kalista rapautu dute, kontuz,
baina Alistarrek oso ondo gelditu du hor Caitlyn ez gerturatzeko. Eta, bueno, pixkat elkar zain ja. Horean hau pixkat pokeatzen zuaini. Eta nahiko lasain momentuz. Farmeo nahiko antzekoak. Egia da, oraindik oso garaiz dela abantaila nabarin bat ikusteko. Eta zuen pixkanaka. Soinek lehenengo mailetan sufrituko du Orianaren aurka. Kontu zibili beharko du. Eta, Caitlyn harrapatu dute, baina ez da nahikoa izango. Eta Caitlyn pixkanaka atzera itzultzen nahi da. Caitlyn eta Blitzcrank gehiago kemen izaio linea behaien aurka pusatuta goteaz, ezken finean Blitzcranken gantxoakin norbait dorre aspira sartzea, abantaila oso handia da teamfight batei dagokionez. Eta gainera segurtasun hori ematen dizu ez dizula flash bat eta pulveritarra eta bultzakadarekin Alistarrek beraien dorre aspira bultzatuko. Eta, bueno, pixkanaka ikusten dira farmeo diferentziak. Erdian Oriana zertxoa ditu hobeto doa. Topean aldiz Pantheon hobeto. Baina diferentzia handirik gabe. Eta hor pixkanaka banatuta. Pokeatzen, Oriana ondo zoneatzen ari da zuen, ez dio lasai uzten farmeatzen. Kontuz, Kalista harrapatu dut eta, baina, kontuz, Blitzcrank orain. Azken finean hau da ez, Kalistaren txarra goziak sartzen dizkitzu eta gero bere earekin lertzen dizkitzunean, azpan espero ez duzun burst hori lortzen duzu eta hile egiten zaitu. Eta zuen asko sufritzen, Gragas bertan da. Kontuz, ez daukata bizi hori Pantheonek, gainera saltatu dio, Pantheon harrapatuta. Eta, lehenengo killa Pantheonentzat oso flash ona izan da. Kenen saiatu da ez egiten, baina ez. Eta kontuz, Gragas kontuz. Aldeinen behartzun, ez dakiz zeatik geratu den hor. Pantheone bakizuta, erazuta blokeatu egiten dizkitzula. Eta arazoa C++ entzat. Bueno, Pantheon hori farmetik orain 25 berdinduta, Kenen egia da teleporta gastatuta itzuli delako. Baina, segiten du Pantheonak behera etortzen. Behera zatorren, baina ez dakit. Ez dakit ze itzule egiten ari den, abantaila hau. Ze zentzu daukan. Baina bi eta utz, gaina gogoratu Pantheon zela mailendearik altuenetako jokalari bat, parte honetan, beraz neko arriskutsua. Eta, orantxe itzuli da topera, 7 minion ateratzen dizkio Kenenek. Nibelez ere berdindu egin du. Neko mugimendu arraroa izan da, botlanera egin duen hori. Baina, zeuren gankeatzen nahi zuen botlanea, baina ez dakit oraindik ez zegoen linea oso puxatuta Caitlyn eta Blitzcrank beraz. Ez zegoen zentzu handiri mugimendu hori egitea. Ez zuen topea jun eta Kenerekiko abantaila hori zeak egiten joatea. Handitzen joatea. Oriana pixkat zoneatzen Skarnerri ez uzten lasai farmeatzen.
Eta, bueno, horian darina beste da, azken finean ez, linea garbitzen du, bultzatu egiten du, eta pixkat molestatzea juten da alde batera eta bestera. Bueno, garbitzen dute Kalistaren mamutxo horietako bat. Eta farm aldetik, bueno, mid laneak eta topak kenduta, egia esan, midean bastanteko diferentzia dago, baina, bueno, nahiko jakina izaten da Orianarekin ez dela farmeatzeko zailea dan pertsona bat. Baina, alare, afan horiz dio meriturik kenduko, ze 70 farm doa 8 minutuan, iaia 10 creep minutuko, beraz, maila hauetan, oso. Lehenengo partidan ikusi dugu eta oraingoan ere bai, farmeo aldetik bentsat Azano oso jokalari ona dela. Eta, bueno, bestalde partida nahiko berdindutua, urrez ere urreko diferentzia, eta bi taldeak lasai hartzen ari dira, arresko handirik ez duten nahi hartu, bakit eta finala dela, partida bakarria da gaina, eta abantaia, momentu batean abantaia puntual bat ematea, nala, alde batera inklinatu ezakeela eta hortxe bukatu, zure opzio guztiak irabazteko. Eta, bueno, behan jada badaukate kombo hori, Blitzcrank oraindik 5. nivela da, eta erabili izakete kombo hori Kalista eta Zeana, kontuz, Gragas eta Oriana B aldera zatozen da, baina ikusi dituzte eta segituan atzera. Alistar eta Kalista ez duten nahi arriskurik hartu, eta hor oso ondo guardeatuta, Ibaia eta ikusi dituzten momentuan atzera, eta kontuz, Kenenek harrapatu duta, baina kontuz atzetik agertu da Skarner jai zeukan hor, Kenenek 0-2, Panteonek jada 20 minion ateratzen dizkitzu, 3 tauz joan Panteon bat, gainera Panteon hau zeurazki ez da tanke eta ez ezer egingo, full daño jungoa, eta arriskutsua. Baina, bueno, bestalde batetik C++ek erantzuten du drabe hori egiten, orain aldiz derrok barkatu. SK informatikoak baroia ez, zea egiten, izena azte zait orain. Heraldoa egiten, eta heraldoa ez dakit zeinek hartuko du, ematen duenez itxura mapati behiratuta Panteonek hartuko du, goratu heraldo berriak inbokatzen dezula 3 segundutan, eta izugarri puseatzen dula, dorreari golpe bakoitzea ematen diona, kargatutako golpe bakoitzak eren bat uste gesten diola bizitza. Eta, bueno, C++ek berriz ere hori zen kanboa, Kalistarena, hemen da, Panteon, eta ez diote kelinei egingo, ondo babestu da, ze gantxo ona, Kalista harrapatuta, Estenuarra, ez, Blitzcrank akatu duz Panteonek, eta orain atzeraka oso ondo babestuta, eta horian dara behantzean, goian ere ganko zaiatzen zian egiten Skarnerri, baina oso ondo Skarner dorrea babesten, eta ikusten ditugu behan bi hauek, eskutuan, eta Panteonentzat leno beste kill bat izan da, jada jouma egin dauka, kontuz, ez dira iritsiko keilin honetara,
Eta orain Skarner Panteonen zea hori hartuta. Papel hori hartuta. Eta Panteonen behan zeitzen du. Ez du, eman behar ez du lan ies egin hortik, Kaelin hori akatzen duen arte. Baina bai, jada atzera itzuli da. Eta top lanera doa. Bitartez Kaelinen dorrea ahalik eta gehien ikutzen. Eta diferentzia oso handia, 40 minion pasakoa, mid lanean. C++ horrentzat Oriana hori da bere esperantza bakarra, baina killik ez du lortzen, farma bai, baina killik ez. Eta kontuz Panteon, Panteon aurrera etortzen den bakoitzan, Kaelinen 10 metro egiten ditu atzera, ez dio utzi nahi farmeatzen Panteonek. Kaelinen baki, Panteon iristen mazaio, estuna sartzen badio, jai daukala. Eta, bueno, farma aldetik junglan ere ikusten dugu, Gragas asko sobeto doa ala. Eta, urre aldetik, Kaelinek 1100 dauzka. Baina, ikusten dugu 1300 urreko diferentzia, jomua bota du, Kaelin estuneatu du. Eta, bueno, libratuko da, baina Kaelinek ultia astatu behar izan du. Eta, kontuz Oriana, iritsi da. Nora izan da ultimate hori Orianarena. Bere buruari bota dio ultimatea. Ze geizki hor. Gaina flasha gastatu du. Eta kill bat Swainentzat. Eta bai, orain bai, Heraldoa gastatu du. Ase mina daukana Panteon honek. Eta oso ondo Gragasen partetik. Gankeo oso ona izan da, Panteon oso azita zabilen. Eta Heraldo horrek ere gauza askorik ez egitea lortzen du. Eta, bueno, pixkanaka C++ partidan sartzen, ja 2 eta 5. Eta hemen Gragas, Skarneren aurka. Eta, bueno, kontuz, Oriana hemen da, Kaelin ere gesten ari da. Kontuz Skarner hori beharretzen tokian sartu da, eta Skarner hori jai dauka. Killa Orianarentzat, ondo utzia kill hori. Eta hori urdinera etortzeagatik lapurretara. Eta kontuz orain Kaelin bakarri dago. Eta Kalistak eta Alistarrek konbo daukate. Behin ultimatearekin egiteko, baina ez itzule ingo dira. Blitzcrank badator beranka. Eta, bueno, Panteon goian puseatzen, ez dakit Kaelinen iritsiko den dorrea babestera. Bai, minion batzuk galduko ditu, baina dorrea hortxe babestuko du. Eta Panteon rotatzen midera. Baina Oriona atzean dago, horrela ezintzea jauzirik egin. Eta halako intentzio bat erakutsi dute SKI-koek. Baina ez. Eta dragoia egiten ari dira SKI-koak, barkatu. Naiz eta batzu C++ ikusi, SKI-koak dira. Eta, dragoian Skarnerrek bere ganatu du. Kontuz, Orianarekin. Eta, ez, libratuko da. Eta, ze flash ona. Panteonena,
ze posible zen hor Blitzkaran egantxoakin harrapatzea, eta harrapatzen bat zuen, bereak egin zuen. Eta lehenengo dorrea, Kenenek bota du goian. Azken finean dragoi hori egiten saiatu dira, bueno, egin dute. Baina dorre baten aurka, Panteon ere hor da, kontuz borrokan, Panteon hori hil egin da, bera bakarrik sartu da guztien aurka, Gragas hori ere, Gragas hilko da. Baina, azken finean, fedeatuta zeon pertsona bat, junglareatik ordezkatzea, ez da hogeizki, eta Kenenen begira noaino egin puseatzen, partilla bat ari da galtzen. Panteon, eta Lenon naiz eta diferentzia zeukan, orain jada oso berdunta edo atzetik egongo da farmean Panteon. Eta hori ana pixkanaka, zea egiten nahi da, sendoago. Jada 40 minio ateratzen dizkio, Morelo amaituta dauka, zetro horietako bat egin, bara necesariamente grande bat egin du, eta bueno, azken finean, Kenen aurkitu du Skarnarok, baina ez dira treituko egiten. Eta azken finean C++ pixkanaka partidan sartzen ari da, ez da ondoai gestionatzen SKI, berean abantaila hori. Eta ikusiko du ez, hori arriskutsua, teamfightetan Panteon osoa loloko sartzen da. Eta bai, agian kill bat lortzen du, baina segituan hiltzen da. Eta horrek ez dio mesede egiten bere taldeari. Eta batipat gero esan duguna ez, leiterako kombo hori Kenen bere ultimatearekin sartu, estuneatu. Eta horianak bere ultimatea guztien erdira botatzeko. Eta kontuz ganka hemen dator bera, Gragas hemen da. Horian are bai, gantxoakin Alistar errafatu du, garaiz segiagian. Baina Gragas hemen da, ultimatea dauka Gragasaek. Gehiagei da tardatzen, oso ona. Eta oso ona gantxoa, baina ez da nahikoa izango. Eta Orianarena ikusi dugu, zan dugu Oriana hori kontuz, farmaldetik oso ondo zegoela. Eta ikusi zue, Kalista egan egin du ultimatea, kua sartu dio ultimatea. Eta agur Kalista. Eta kontuzible daiteke SKI ze azken finean Kalista horrela azkar borratzen badiote teamfightetan. Arazoak izango dituzte, eta hori ja pixkanaka fideatzen nahi da, bi doa, 180 farm doa, 20. Minuturako oso ondo doa, eta hain ikusi partidan nola joan den. Eta, esan dugun bezala, 5 pixkanaka atzea itutzen, ez du lortzen Panteonek hasieran lortu duen abantaila horrei aprobetxu gehiago ateratzen. 4 eta utz jarri da, 2 aldizi hilda orain, kill gehiago ez ditu lortzen. Farmaldetik Kenen hobeto doa, Kenen perma puseatzen ari da topa. Eta nahiko galduta ikusten ditut SKIkoak, ez dakitela nola gestionatu zaugaten abantaila hori, eta orain egia esan alde honetik puseatzen ari zaie, egia Keneneke abantaila hori daukala teleportakin edozen momentutan puseatzen jartzen daiteke eta beste puntu batean agertzea. Panteonek bere ultimatea erabilizake, baina bueno, azken finean teleporta globala da, eta ultimateak errangoa dauka, beraz edozen puntutan ezin daiteke jarri. Eta, bueno, ikusten dugu pixkanaka asedio hori erdiko dorrera. Eta Kenen berriz gora doa, Panteon horren zeiten. Eta ez, Kenen ade izango dugu azken finean, ze hoja guerrer arruinado egin du.
Eta bai, agian hobe ade egitea, ze bestela Gragas eta Oriana dituzte apeko jokalariak taldea ekilibratzearen beste ade bat Keilinez aparte ondo egongo zen, gaina Blitzcrank ere ape da, beraz bai, ondo egin du ade egitea. Eta nahiko lasai bi taldeak ez duten nahi arriskurik hartu, guardak kenduta garbitzen, horra Alistar begira zegoen, baina Gragas agertu denean, azkara egin du atzera. Eta Zuzko dragoia, bai, dragoi infernala ateratzera, ze azkarrari den erortzen, dragoi hori. Eta dragoi hau, C++ entzat izango da. C++ jada indar oso handia dauka. Eta kontuz talde honekin. Zuen harrapatute eta flasha gastatu behar izan du. Ies egiteko Orianen ulti horregatik, Uikenen eskapatuko da, baina ez ultia sartu du, baina ez da nahiko izan. Hor, Gragasen ultia separatzeko, baina ez da egokia izan. Oso ondo egin duan Swanek bere flasharekin Orianaren ultimatetik ies egitean, ze Orianaren bola hori, Kalistari. Ze Swanek harrapatzen bazun ultia, borroka beste borroka bat izan ziteken. Baina Orianak nire ustetan gehiago zaitu beharko luke bere ultimatea pertsona bati bakarrik ez botatzeko. Zehatu beharko luke bat baino gehiago hori sartzen. Eta, bueno, erdia puxeatzen. Orain bakarrik utzi dute erdiko dorrea, ez dakit leheno hainbeste defenditzen, eta orain gaina abantaia izan da. Eta, bueno, orain pareak kill lortu ditu SK-ik, baina dorre bat, bueno, orain dorrea minione bota dute, baina hala ere dorretan atzetik segitzen dute, urrez ere 3000 atzetik segitzen dute. Diferentzia Oriana eta Swainen artean izugarria da, 70 farmeko diferentzia. Azken finean Oriana erdian egon da puxeatzen, Kelin behean zeon eta Kenen goian puxeatzen, eta aldiz SK-in ia talde osoa zeon erdian, beraz farmaren banaketare desberdina zen, esperintzaren banaketare desberdina zen, horregatik oso kombo ona orain, Keilinei eta hau lehen osaten una arrezkutuak, Kalista eta Alistaren komboa, eta ez dakit ies egitea, ze ulti txarra! Gerturatu egin dio aurkaria, Kenen da hor, baina arrezkutzu egin da hor lau dira, lau inueren aurka arrezkutzu egin da. Oriana hemen dator, baina ez da nahiko izango, eta goiko linea kontuz topea oso puxatuta dago. Eta dorre hori bastante mine egingo dio. C++ek edo zeineratara nahi du defendatu beheko dorre hau. Baina ez dakit gareztik izotea izango, ze goiko dorre hori aguantatuko duten mini honek. Hemen izkutatu entza, ze pena. Ze Keilin zuzenean zatorren da lineara. Keilin harrapatu dute, baina ez nahiko az da izango. Eta Oriona hor dabil, kontuz, oso ondo Blitzcrankena, ze ona gantxoa, eta Shockwave-a, Kalistare kanpora. Bueno, beste kill bat, eta Blitzcrank atzetik jarraitzen dio Pantheoniz, dio nahi barkatzen utzi. Ultia bota dio Keilinek ere, baina, bueno, cooldowna
reseteatu zaio, ez den ezerten bada. Eta orain partiari, orain bai itzulia ematen ari zaio C++, beste gantxo bat, Blitzcrank hau festan dabil. Eta Skarner ere akatuta, beste dorre bat, sufritzen, orain sufritzen ari da asko, Kenenek arazurik ez luke izan beharko ies egiteko, eta kontuz partida berdintzen ari da kiletan, baina diruan 6.000 aurretik. C++, minutu bat dragoi ateratzeko, eta Panteonen bila datoz, ez tuneatuta gragazenekin, ultimatea Kenenena ez da ultimate egokiena izan, ez du lortuta ez tuneatzea Panteon, baina dorre hau izan beharko duke, beste dorre bat C++-entzat, eta 7.000 aurreko diferentzia, handia da jada. 30 segundu dragoiaren txat, ez dakit ze egitea pentsatzen duten, basera itzulita agian dragoia izango litzateke egokiena, eta jai daukate. Orain pixkat dragoian inguru hori nahi dute harrapatu, kontuz Blitzcrank bakarri dagota. Ultimate hori irutzen zait airera izan daitekela, eta gaina geizki atera, ze bi hoie bakarri daude, Orianare hemen dator. Eta ezkenean ez da zer izango. Eta, bueno, airezko dragoi bada, ez da dragoi garrantzitsua. Eta kontuz borrokan, Kalistak egan egin du, kontuz Alistar erortzo beski dago, redentzioa erortzen ari da. Eta, bueno, hiru da baita ere Oriana, Skarner arkatu du, baina orain nahi duen egiten ari da Caitlyn, atzetik jarraian Kenen, eta borroka hau bastante geizki atera zaio. Oso garesti atera zaio, gainera beste dorre bat erori da. Baina ez dorrea izan da gutxien ezeantzat, SK-irentzat. Baina abantaia beti ere handitzen ari da. Caitlyn horrek haze mina egiten du gaina daukan rangoakin. IS egin dezake Kene horrek, ultimatea erabili du IS egiteko. Eta Blitzcrank hau izango da sakrifizioa. Eta Kenenek IS egingo du redentzio hori pixkat airera. Eta ea nola erantzuten duen SK-ik bere partaidea biziri haudeta. Eta, Orianaren farmioa izugarria da diferentzia. Zeiken du Kenen horrek oraindik bazera itzuli gabe. Bizitza erdian daukala denbora pila bat dago. Caitlyn harrapatute, geizki, taldea separatizazioan, Kenek ezintzun borroka egin. Eta hau baroia izan daiteke. Oso geizki harrapatu dituzte. Eta gainera Kalista izanik, mendiko dragoi bat ere badaukate. Eta behira nola egiten baroia jaisten. Eta baroia SK-irentzat. Eta Oriana gertuatu da. Ultimate ona, baina ez da nahikoa izango. Partida ondo zaukan C++ek, baina SK bere kalitatea erakusten ateratzen ari da, baroia lortu du.
2 lortu ditu orain, lortzen ari dena da kriston kaosa sortzea T++en aldean, 2 dorre batean lortu dituzte, gaina T++en jendea ari da ateratzen abestien posaten dena, batzuk hilda daude orain, beste batzuk orantxe atera dira, Kaylin harrapatu dute, eta Kaylin vaporizatuta geratu da, Orkenen ultimate ona, baina inorrez dagoen zeaiteko, follow aiteko, eta lehenengo inhibitzaile izango da. Eta atzera egingo dute, sendatu, eta, topeko dorrea botatu zezaketen, ze izugarrizko minion ejertzitua dator da hor. Eta ez dutengo, urdina laportuko dute. Eta guztiz juntzaio partida eskutik C++i berdinduta zuen, urrean 7.000 edo gehiago goroatik zijoan, eta bapatean urrean berdindu die, dorretan iaia berdindu die, kiletan ies egin die, eta ja Panteon honek nahi duen egiten du, Borgardian sartzen da, Kalista ere ondo aibidea babesten, eta karo, Skarner sartzen da hor guzti horren tartean, norbaitei ultimateakin guztiz anulatzen du, eta gaina nahi duen txokoraino ematen du, eta karo, jai daukate. Teamfight oso on bat egin beharko lukete C++ekoek, iniziazio on bat Kenenekin, edo Gragasekin, edo gantxo on bat Blitzcranena, eta gero Orianaren Shockwave on bat, baina zail ikusten dut, ze azken finean, gaina Baroiaren puxe hori daukate, bota lehena idia puxeatzen, talde guztia dago SKiren talde guztia botean, nik ez nuke hau egingo, nik 4 jarreko nituzke botean, eta Panteon jarreko nuke topean beha bakarrik puxeatzen. Ze azken finean, orain momentuan, dudo egiten dut C++eko inor dagon bat versus batean Panteon horrei irabazi dizaiokenik, agian Orianaren farmeoa zora menuz bada, 300 farmeo dauka. Konparatuz gero bere aurrean zeukanarekin zuenekin 100 pasako diferentziatzen dio, ze kombo ona Alistarrena, baina berriz gainera 2 kombo, Shockwavea, baina ez da nahikoa izango, Panteon sartu da, Blitzcrane jai dauka, dorre hau eroriko da, eta Super Minionen hilarari da erdit izartzen Kenen defendatzea jun behar da. Zeurazki hau beste dorre bat eta inhibitzailea izango da. Eta partida hau sententziarako dago, beste inhibitzailea. Eta timerrak ikusita, amaitzen saiatu zakete. Skarner gaina ultimatea dauka oraindik. Dorre bat Nexoka botata, beste dorrea botata. Eta partidaren amaiera izango da. SKi garaie, partidaren momentu batzutan ez du man posible zenik irabaztea. Baina hor Baroiaren inguruan throw antologikoa egin du C++ek, zaukan abantaia 7.000 aurre pasakoa dorretan, guztia galdu du. Eta azken finean hortik etorria Baroia lortu da, Baroiakin hiltzen zeitzen zuten C++ekoek, eta Panteon batekin, ezin da deskribatu Panteon hori zertzen, monstro batekin, eta kombo oso onakin zeakin, Kalista eta Alistarrekin, leheno azkeneo borrokan ikusi da, Alistarrek flasha bota du, ustet, flasha abantzea bota du, pulverizarra, itzuli egin da Kalistara, berriz bota du,
berriz 2 aldiz estuneatu dituzte airean, eta claro, airean zegoen bitarte guzti horretan, Kalista ari zen min egin, eta claro, bitarte zuen ari zen tartean naizun guztia egiten, eta bueno, Panteoniatik zer esanik ez. Eta, bueno, pena izan da G++en partetik, hori, baroian inguruan zea hori izatea. Baina final oso polita ikusi dugu, partida alde batera joan da, eta gero beste aldera izan da. Inok etzuen hasieratean SKI giraziko zula zanten guztiek, gero Z++ jarri aurretik eta diferentzia izugarria zaukan. Gainera begira, dorrea guztiak, tier bateko dorreak ez ezik, beste guztia botata zeuzkan, baina batean throw hori egon da, eta estonpea bat izan da hortik aurrera. Eta, bueno, Leicester partida honekin amaitu dugu, beraz, SKI txapelketako garaileak, bigarren postuan izango dira. Bigarren postuan hemen galdu duena C++ pasako da partidara, orain jarraien mango duguna, bigarren eta hirugarren postua erabakiko direna. Beraz, zorionak SKI-rentzat, behai dira eta irabazleak, eta Leicester ikusiko gara. The target's tattooed between our eyes. Stand and fight under the lights on the higher stage. A part of your life they can't take away, just like the blood running through your veins. Everyone's watching through your eyes. There's only two options: win or die. Win or die. Win or die. It went from a spark to an open flame.
can't see it till you believe. On the edge of infinity. Feel the rush under the lights on the higher stage. A part of your life they can't take away. Just like the blood running through your veins. Everyone's watching through your eyes. There's only two options, win or die. Win or die. Win or die. It went from a spark to an open flame. Now destiny's calling out your name. So reply, so reply. Ignite. It went from a spark to an open flame. Now destiny's calling out your name. So ignite, so ignite. Bueno, hemen gera azken partidarekin, bigarren eta hirugarren postua erabakiko den partidarekin. Eta, bueno, bi taldea prest daude, gogoratzen dizkizuet, C++ alde batetik. Bueno, C++ alde gorrian izango dugu, eta alde urdinean berriz D-Rock taldea izango dugu. Eta, bueno, besterik gabe, piketa banetara pasako gara. Eta, bueno, bi talde hauek ikusi ditugu gaurko egunean zehar. Vale. Vale, piketa banak, hemen ditugu. Ari behantu diote azan hori, hau bere ikusi dute. Partida hau, ez nago ziurren, baina ez da leheno emititu duguna. Bai? Lehenengo partida emititu dugun partida berdina da. Beraz, egite Arirekin zegin duen, eta zeituan zegoan ebaneatu dute, Orianare bai, Orianare ikusiko zuten segurazki zegin duen orain, eta momentuz 3 banetatik 2, Meileinera aftan hori behira. Duaz. Eta Ivern izango da azkenengo baneoa. Lehenengo partidan Ivern Whitecat oso ondo ibili da, lehenengo partidan ikusi dugunean. Gogoratzen bazete Ivern Ari konboura zeukaten C++ekoek. Eta gogoratzen dizuet partida hartan C++ek irabazi duela. Ari bat estonpeatu egin duena partida, eta, bueno, ez dioten nahi hori utzi. Eta azkenengo baneoa D-Rockaren partetik, Lucian izango da, eta, bueno, D-Rockek izan da, Kenen instaloka izan da, ea nola erantzuten duen C++ek. Lulu
Eta Gragas izango dira, Gragas errepikatzen dute junglan aurreko partidatik. Eta Lulu support moduan izango da. Lee Sin, aber inseken bat ikusten dugun. Ea, Star Galartza inseken bat eiteko, erakusteko gai dira. Eagon dudatzu dabil. Eta Fiora. Fiora? Jesus, Kennen top. Fiora top, Kennen mid. O Kennen igual adekarri moduan doa. Ego kompozizio oso arraron badaukate, ego bentsa. Jin aukeratu dute. Ez, Jinx. Ezkene. Ez? Bai, Jinx aukeratu dute. Ezken finean Lulurekin attack speed oso handia daukan iritsi daiteken hortaz aproitzaten de pertsonea ondo etortzen da. Jinx adibidez oso ondo dator. Ze Jinxei abiaura extra hori ematen dio, gaine Jinxek hilda abiatu egiten da, eta oain ere partidan arazon bat egon da. Arazo txikin bat egon da. Atzera itzulia. Vale, arazo txikin bat izan du klientearekin. Pik eta ban berdinak izan behar dute. Baneoa horian hasi dira. Sejuani orain ari izan beharko luke. Yasuo ustet izan dela bigarren baneoa. Bizkiz da bai. Orain Ivern izango da. Eta azkenengo baneoa ikusi duguna hori, Lucian izan. Eta, hemen Kennen aukeratuko du, Stirkek. Kapitainak, Derrokeko kapitaina Stirk da. Aldiz C++eko kapitaina Pablo Ipe. Eta Renekton leheno etzegoen. Zait, igual arazon bat izan gozuten, behaiek itzein badute. Renekton eta Gragas, Lee Sin eta Kennen. Jinx eta Syndra. Afano ikusita nola parmeatzen dut dazea. Eta Syndra ezagututa nola pertsona deleteatzen duen, beldurra matik. Beldurra matik ze jendea vaporizatu lez. Ze ondo farmeatzen du. Artanoek ikusi dugu oso farmeatzaile ona dela. Eta jokalaria ere oso ona da. Eta kill batzu lortzen baditu. Eta Miss Fortune Jana. Miss Fortune ADK moduan. Bai, Miss Fortune Jana izango da. Janarekin pixkat disengage hori eta zehatuko dira. Eta Lulu izango da azkenean supporta.
Buf. Nik ikusiri lehenengo partidan gertatu dena eta Azanok ze pertsonai hartu duen Syndra. Azkenan Kenen izango erdian. Kenen gizajoa irutzen zei sufritu behar duela. Esku ze hartu du, barrera hartu du, baina bai, ondo torreko zaio. Eta, bueno, bi taldeak aipatuko izkitzuet. Alde urdinean, Derrock taldea izango dugu. Top lanean Stirk Fiorarekin. Junglan Star Galartza Lizinekin. Igon Amabi midlanean Kenenekin. Eta bot laneen izango ditugu Jaiaen Barona, Miss Fortunekin, Adekarmoan, eta Marti 37 Jana support. Eta aldiz alde gorrian izango ditugu C++ taldea. Topean Renektonekin Pablo IP, junglan Whitecat Gragasekin, erdian Azano Syndrarekin, bildur gehien ematen duenan egintzat. Eta boleinean izango ditugunak Sampro McFlauten, Inksekin, eta Champi Lulurekin, support moduan. Eta, bueno, leitera iristen da partida. Early mid gamean berdintzu ikuste ditut. Bueno, Lizin da igual kenduta. Berdintzu ikuste ditut C++ bakitelako nola jolazten duen. Eta oso ondo jolazten duelako, eta Azano Syndra segarren nibelea iristen denean, vamos, mustro bat dalako. Baino leitean, askoz talde hobeagoa ikusten diot. C++i, ze azken finean, Renektonek norbait estunatu, zake Syndrak ere estunatu, zake Luluren abiaura, Jinx metraieta bada, eta bueno, Gragasek ba hori, barriarekin norbait separtu zake. Eta azken finean, ba hori Derrocken Lizin lehenengo minututarako eta midgamerako ondo dago, baina asko galtzen du leiterako eta misfortun bat, ez da Jinx bat hainbetikoa. Eta, bueno, Janan aldean Lulu asko sobeto dago. Eta, bueno, topean, ba, bueno, Renekton eta Fiora bi split pusher, beraz, Fiora naiz eta asko pushatzen badu, Renekton horre pentsatet zengo duela. Tiamata ingo duela, eta, bueno, Tiamatarekin etxando letxez garbitzen du linea, beraz. Olako arazo handirik ez lehoko eman berko. Eta Kenen erdian, inkognita bada. AP egin beharko luke. Ze AD egiten badu, arazo latz badauka Derrockek. Ze AP rik ez luke eukiko, Jana eukiko luke, baina bueno, supporta bakarrik eukitzea AP haze zea dena. Eta bueno, partida aztera doa. Eta irabaz dezala honenak. Karga pantalla ikusten ari zate, pixkat tardatuko du. Ez duen ematen da denbora eraik eskinean festa ikusteko. Bakoitzak bere eskinik onena ateratzen ditu horrelakoetan. Eta hemen goaz eguneko azken partidarekin, 2 eta 3 postua erabakiko da. Eta momentuz Derrock egintzete ez du inbaderik proposatzen, ez da ere C++ek oraingoan. Eta, bueno, ikusiko dugu. Erdiko bataia hau nahi dut berezik ikusi, ze Ahi ba, Kenen AD da, ze Doran esparta bat dauka.
ba... Ez dut bat ere konposizio ona ikusten derroken partetik. Azken finean AP bat behar ez dauka, beraz zuzenean C++ taldekoak zein dezakete, ahaztu zakete erresistentzi magikoa. Eta, nego dute armaura itemak egitea, non asko sufriaraziko dioten derrokekoi. Ezakit oso planteamentu arraroa da AP batera ere sartzea. Eta, bueno, pixkanaka interkambio batzuk goian. Gauza handirik gabe. Eta ja, hasi da, Atano pixkanak hasi da pokeatzen Kennen hori. Egia da, Kennenek bere bola elektrikoa egiten den habilitate hori daukala pixkatik ihes egiteko, eta bueno, ez duna saiatzeko ebitatzen, baina gaizki, kogodrola garrapa du Fiora, baina, kontuz, dizinatzetik data, eta guardera jauzi, baina ez da nahikoa izango. Bai Fiora, bai Renekton, atzere txuli beharko dira. Eta momentuz bi taldeak pixkanaka elkartanteatzen. Eta Lee Sin egortzea ditzen du, kontuz Renekton hori. Eta orain Gragas etorri da, Lee Sin junda. Baina ez, Gragas hori ikusi du linea oso pusatu da dukala Renektonek, eta atzera ingo du. Eta, golpe eman dio, baina jada berandu izen, utzeko. Uste eta azkenengo 0,3 segundu falta direla, naiz eta zuri jotzen da dizute, ez dizute baserako itzulera mozten, beraz. Horti libratu da. Eta... Bueno, momentuz nahiko lasai, farmaldetik Miss Fortuna 10 bat ateratzen ari zaio, eta bueno, topleinean ere Fiora gehiago ateratzen ari zaio, beraz, alde horretatik kontuzile behar du, kontuzik, hemen data Lee Sin, Janaren zurrunbiloa ez da iritsi gutxigatik, eta kontuz... Momentuz Gragas oso desaparezituta. Flasha gastatu behar izan du. Kontuz estuna... Ez... Laugarren nivela da oraindik. Eta, bueno, hor ultimate horrelako bat gertatzena da. Ultimate dauka momentuan Syndrak. Zulora bialtzen zaitu. Beno, momentuz neko berdintzu. Ea lehenengo kill hori lortu dula Fiorak. Baina, beno. Diferentzia... Lee Sin berriz hemen da... Lee Sin oso aktibo dabil. Aldiz Gragas asko ari da farmeatzen. Bueno, asko ari farmeatzen
junglan dago, baina, behira. Lizin baino farme gutxea da maki, egia da Lizinek oso ondo garbitzen dela. Baina ganke oso gutxi egiten ari da, bera, eta hori ekipoak nabaritzen du. Leheno adibidez, lehenengo talde hauek jokatu duten lehenengo partidan, Whitecatek Ibernekin oso partizipazio handia izan du, eta zeurazki bere taldeari zehar ematen, abantaia hori eman dio hasieratik eta hori izan da. Exitoan dotorko... Kontuz Syndra horrekin jada 6 nivela da. Eta jada farm diferentzia. Topean 13ko diferentzia. Jada Syndra aldiz hasi da asko hobeto farmeatzen. Azano arraro zen atzetik joatea leheno zegoen bezala, atzetik. Eta, bueno, ben adekarrien artean ere farma berdintzen. Ultimate eta Fiorarena ez dakit nahikoa izango dan. Ez dio lortu lau aldetatik jotzea, gutxinez alde gehiagotatik, Minestra gehiago iteko, baina Renektonei lortzen diona da, orain Fiorak Renekton hori asko zinda gertuatu. Eta Kenen gizajoa dorre azpian dago sartuta. Ja, orain bai nivela ateratzen dio Syndrak. Eta, berriz estuneatuta, Kenen asko ari da sufritzen, alere sufritzen ari denerako neko ondo da maki diferentzia, farmarena. Eta, dizin amentzen, baina ez da, ez du zertarak izango. Kenen pixka urrutetik zigortzen, baina, flasha, ultimate, baina ez da nahikoa izango. Eta, bueno, Syndrari objetua falta zaio. Bazera itzulitaz objetua dartza, Lizinek bere ostikada gastatu du. Eta behira, ikusten dugu, Syndra 1100 urre dauka. Renektonek ere bai. Syndra zeuruenek bazera itzulita eta 1100 horrekin objetu AP ematen dion objetu bat erosita aldi mazaukan. Hor, hilda egongo zen Ken. Ze azken finean gutxi falta izan zaio akatzeko. Eta Gragas atzetik ari da sartzen boleinean. Ultimatea dauka. Gainera, separatzen nahi daun norbait, kontuz orain Renekton. Baina ez atzera itzultzen da. Eta momentuz ez da zerrengo. Eta bueno, dragoia ikusten dugu, airezko dragoia da. Inoko taldeak ez dio prioritatearik ematen. Eta, kontuz Renekton, oso flash ona. Baina Lizinen kua ez bazu eskibatzen, gainera saltatzen dizu. Ez dut ikusi hor zeatik sartu den horrela. Zeon farm pila bat galduko du, Syndra puxatu ingo du, dorrea eri pixetik utuko jo. Eta esperientzia hori galtzen zuela, ze ja 2 niveleko diferentzia dago Syndra eta Kenen artean. Eta kontuz Syndra honekin, 81 farm, 10. minutuan. Zan dugu, Azanok oso ondo farmeatzen du. Eta ero farme horrei, proetxo ateratzen da. Ultimatea, flasharekin, baina deleteatu indu Kenen. Lizin neko berandu iritsia. Eta, bueno, gutxien ez petrolea zertxoa eta atera du
Syndra horrek. Eta, bueno, Lee Sin sartuta praktikamente hilda zegoen, gutxenez bat eraman du berarekin, beraz, esan gizki. Eta Lee Sin hori bi eta utz jarri da. Oso desartuta dabilena, White Cat da Gragasekin, ez da partian agertzen ari bat ere. Gankik ez da egiten ari, farmeatzea da dedikatzen, baina oso motel doa, Lee Sin berak farm desente ateratzen dio, beraz. Orain dator gora, baina linea orain pusatuta dago Renektonen alde, beraz. Ez daugazko egitekorik. Ui, kontuz Jinx. Trampan harrapatu du, jana segizki orain, flasha gastatu garazi diote. Jinxek ultimata ez dauka. Ui, kontuz orain, misortu. Orain, bai, gankon. Zeiten du Gragas maestria akatuta gero eragutzi hori izaten da, eta ez horrego ultimata bota da baino lehenago. Bueno, Nicolas edoa erdian farm diferentzia esageratua da. Azano berriz ere bere aurkariari. Bueno, hilda dago. Behin estuna sartu dionean. Eta ero ultimata Kenenek egan egin du. 50 minioneko diferentzia. Syndra hori. Beste partidetan bezala ez, Azano partida karrileatzen. Eta, Lee Sin. Oso lotza Azano orain. Lee Sinen junglara junda eta zeiten heraldoa Renekton nintzat. Eta pixkanak ari da C++ partera itzultzen. Atzetik hasi da, baina ari da lortzen. Eta, bueno, Moreloa Syndrarentzat. Aldiz protobelta dauka bakarrik oraindik Kenenek. Haze mina! Lee Sinen ostika da eta Kenenen ultia batera eta Gragas hori bapatean akatu dute. Lee Sinen behan da. Oso ondo egin da Luluren animali bihurtzeko silentzioa. Eta, bueno, agurkenen beste kill bat Syndrarentzat. Eta ja Kenen hori partidatik guztiz kanpo dago. Renekton hemen jada behin Tiamata egin duenean eta Sian mazo hori egin duenean jada lase hon daiteke. Hemen heraldoa, golpe emango dio dorreari, bizitza eren bat fuera. Lee Sin insistitzen behean, kill hori nahi du. Fiora aldo moduan, heraldo akatzen. Eta, hemen da. Syndra. Ultimate, zeu ultimate honak Gragasena mozteko. Misfortunena, kontuz, Renekton. Gehiei sartu da, Misfortunen ultimata. Eta, bueno, Syndra nahi duen guztia egiten, bost eta bat. Bera atorri da, miniona bezala farmeatzen ditu eroiak, bati bat. Lee Sin edo jan edo bezalako eskuixiak farmeatu egiten ditu praktikoki.
Lehenengo dorrea izango da C++ taldearentzat. Kontuz hemen da Kenenek hilketa bikoitza lortu dezake oraindik. Kontuz, hilketa bikoitza dragoia izan da C++entzat, baina bueno, Jinxentzat orain Kenenen heriotza. Eta partida oso nahasia dabil. A ber, egia esan lortzen maute pixkat Fiora hori eustea eta konborik ez egitea Lee eta Kenen artean. C++ favorito izan beharko izateke. Renektonek zeudaukai ez egitea. Eta ratxan sartzen da jada Fiora, 3 eta utz. Renektoneri 0 eta 4, hori Renektoneri partidatik nahiko hautsu dago. Eta beste behin C++ Azanoren eskuan dago. Azano karrileatu behar du partida hau bere taldearentzat. Eta Gragas oso triste. Momentu honetan oraindik 57. minutuan oraindik 58 minion bakarrik izatea, eta baina lineako minion batzuk hartu ditula. Gragas oso gizki dago. Eta orain Renekton gora dator, Jinxe goian da. Baina kontuz Kenenera hemen da, rotatzen ari da derrok taldea. Baina gehiago ez da pasatuko, izin Renektonen atzeti dabil. Eta ez Renektonen nahi zuen landarea hautsi ies egiteko, baina ezin izangoa. Eta, bueno, izin akatuko du, Jinxek. Kontuz, hemen dator eta Syndra. Eta agur Miss Fortune. Eta, bizitza erdia. Bizitza erdia bola batez. Syndra da arriskurik handiena. Syndra hori, Kenen, agur Kenen. Beste dorre bat C++ entzat. Syndra 7 eta 1000 da. 2000 aurre dauka, Jinxek bezala. Bueno. Itzultzean, ez dakit zer erosiko duen Syndrak. Kontuz Lizit, harrapatzen hau. Faiatu du hori, baina Luluta inguruan zituen. Oso ona hor Fioraren reposta, eta ies egitea lortuko du. Eta esaten aditzena, ez da gizze objetu erosiko duen, baren necesariamente grande horrekin, baina, bueno, AP pila lortuko goen zeurazki. Beira, eko diludena. Eta bain izango da katxonde bat izango da, ultia oso ondo zeiteko. Oso ulti hona zeana, Kenenena, estunena, arean. Lulu ere irutzentzat badi joala. Fiora eskoa pasatzen. Hilketa hirukoitza izango da. Ez. Bai, hilketa hirukoitza izango da. Renekton behan, guztien artean sartu da Syndra. Ez dakit arriskutsu egia zautetan. Amaiera. Kontuz orain bea bagarrik Lizin zertan ari da. Kontuz hemen Kenen. Kenenek lortu du gelditzea hilketa ratxa hori. Ze Clone Festa ikusten ari gehan. Eta bueno, jana pixkat
dorre ematen, ea lortzen duen botatzea, baina ez, Jinx iritsiko da, gutxigatik ez da eroiko, eta Renekton hemen oraindik objektu bat bera ez dauka, 21. minutua eta objektu bat bera ez dauka Renektonek. Eta, bueno, Gragas ez dakit zertan dabilen, berrota meretzi far 21. minutuan, bale jungla zehala, baina ez dakit. Gainera ez duen beste impactu buki Lizin bezala, Lizin pila bat gankeatzen egin da alde batetik bestera, aldiz Gragas ez da enbeste bilik, eta Gragasek ez da gainera, ez dauka farrazia. Jungla garbitze oso txarra, zendatu egiten dela, eta gaina areako mina daukala bere barriak ez dauka txarra. Pixka kastigatzen Jinx hor. Lizin, ez dio nahi RS egiten utzi. Bueno. Oso ondo ies egin da, Janak eskudua jarri dio. Ultian, Syndraren ultian parte bat mitigatzeko. Eta, bueno, ondo akite Syndra dela arriskutsua. Bueno, Kenen tikutara junda. Barri hori ez ikusi nahi izan noa jundan. Hemen dator Renekton teleportakin. Eta kontuz dibiatzen nahi zate dorre bat minionik egon gabe. Oso ondo ultimatea hor, ultimatea, barkatu, Syndraren stuna. Eta, bueno, bi taldeak ikusten dira ez dakitela, bi taldeetan dago bat norbait federatua, Derroken aldetik Fiora, beste aldetik Syndra, bueno, Lizina harrapatu dute eta garbitu dute, baina ez dakite diferentzia hori plasmatzen alde batera edo bestera. Eta oso kaotikoa da bil, borroka bat, azken finean, borroka baten batek irazten du, bestean beste batek, borroka bat egiten dute pare atakatzen dituzte eta ez dira itzultzen eta abantai hori aprobetxatu baizik eta zonan gehatzen dira berriz zai egonez eta bere harrapatu ditzazten, beraz. Bi taldegen neko xelebre da biltza. Joain Kenenek markatzen du Jinx, baina ez da iritsiko, gaineran Lulu bertan zen, eta, bueno, depuxeatzen, bueno, agur Miss Fortune, ba ez, Miss Fortune horrek gaur loteria jokatu zake, eta, bueno, Fiora, ba hori izaten egin, ez, bi pertsona, partida honetan bi pertsonaren arteko borroka da, Fiora eta Syndra. Bietatik kilgein nahi dituna, Kenenek salbatu du Miss Fortune hori. Syndrak ase bola sartu duna, Kenen akatu du, gero berriz Miss Fortune. Fiora hemen itzultzen da, baina ez Gragasen estuna. Eta, bueno, Lizin tartean sartu da, animali bihurtu du Lulu. Eta hau izan daiteke, bueno, eske Syndra bat zehaz kanpo dagoenean, kontrolez kanpo dagoenean, eta erresistentzia magikorik ez dezunean egiten hori gertatzen dezu. Fiora izango zea, baina egan egiten dezu. Eta, bueno, hemen nahi dute bezket pixke puxeatu, nik atzera itzuliko nitzateke, edo Renekton nahi lagundu dorrea botatzen, bazera itzuli, eta ero baroia egiten saiatu. Bakarri sartu da. Honen atzera itzultzea dute. Bazera itzuli, erauzketak egin, eta baroi bat niko
garbi daukate, erdiko linean inimitzaia falta da, eta hori ezin dute defenditu, baina hemen daukago Fiora, bere espiritu usakin, eta bueno, dorre hau saldu berko lukete C++ekoek, dorre hori erorita baitago. Eta diferentzia oso handia, 8.000 urreko diferentzia dago, ja. Eta orain, AP eginda, Kennen. Bueno, jana flashatu du eskudua sartzeko, ze bazekien egan egingo zula eta bestela ere. Oso estun ona, baina oso ondo orain. Eta, bueno, Lee Sin, Gragasen ultia, eta bueno, partida hemen amaitu da. Syndra horrek irabazi du. Oparion bat egin dezaioke C++eko egatanoi, ze hasi estompea da markatu dut. Bueno, D-Rock ondo maldatu da, hasiera batean, baina gero baina hasi denean indarra hartzen. Kontuz, azek borroka ona, oso estun ona zeana, Kennenena eta ultimate bikaina misfortunena. Eta kontuz bukatuta zehola pentsatzen genuen, baino borroka honek partida bukara buelta eman dezaioke, baroira doikoa zuzenean D-Rockekoak, baina ezin dute baseare bakarrik utzi, ze superminioia daude, behetik puxatzen ari da linea. Eta gai diren egiteko, baroia Leizine tankeatu beharko luke. Baina, bueno, justuan ibiliko dia. Ez, behaientzat da baroia. Eta baroi honek balioko diete defenditzeko pixka. Pentsatu behar du orain zeak. C++ek nola aguantatu pixkat. Hau eiteko. Baroi hau aguantatzeko. Bueno, ez du D-Rockek gauzea handirik egingo, baina bueno, defenditzeko ondo balioko dio. Eta bueno, kastigatu ezake pixkat ze horrekin. Oin aterako den dragoiakin. Ui, kontuz Lee Sin. Eta bueno, Lee Sin funda. Ui, Fiora hori. Ba, IS-eita lortu du. Botera datoz. Eta, bueno, jada zea dauka. Txapela dauka Syndrak, eta orain ez dena imaginatu ze demontren zakeen. Eta, bueno, Bastón del Vacío ere badauka. Rabadona Bastón del Vacío. Daukan fedea dakin. Espiritu Santuare akatzen du. Ja, bueno, oain neiko fokusa indiote, neiko ondo. Iora, haze pila aguanta una. Baina, bai, atzetik gai dia garraitzen, baina ez dia konturatzen nahi, Renekton piko ipala esaten dena goitu izulu bat egiten nahi zaiola. Eta Lee Sin atera da, baina ez da gai Lee Sin Renektoni aurka egiteko. Agur Lee Sin, ez da hilgo misfortuna atera delako. Baina, beste inogitzaile bat, libra aukatena, bueno, bagur Lee Sin. Ez dakik zeatik junden, hor misfortunek atzetik jarrituta nahikoa zuen. Gaina misfortunen pasibarekin azkarra biten duelako horreka iristen zen. Eta, bueno, Winnie honak Nexuari ez diai jotzen, baina hortxe dabiltza. Ontxe atera da inimitzaia beraz. Eta, bueno, lan pila badaukate orain bi inimitzaia garbitzen.
Dragoien berko luke C++ek eta dragoien dakoan bi inhibitzaile hauen bila joan, irekita daude, beraz ez luke arazo handirik izan behar. Eta bueno, hemen dia dragoian, dragoi hau errez izan beharko luke, Free Dragon bat. Eta bueno, ui, jana hori, kontu Syndrakin, Syndraken engeskila du, baina orain oso ondo Gragasen tripaka da, haze ona, bizitza salbatu dio praktikamente Azan hori, eta bueno, orain bai, Gigi izan beharko luke orain, inhibitzaile hau zein goikoa izan beharko luke, baina ez dira atrebitzen redentzioa sendatzeko, eta azken bultzaka da, hemen dator erdiko inhibitzailea, ez golpe batera gedat, beste golpe batera, top, orain rotatu erko luke topera, ez dakit, bueltaka da abiltza, kontuz, bakarri sartu da, Kenen, ondo zaude, intentzia ona zen, ze guztia batera zauden eta estrenatu zitzazken bat baino gehiago, baina bera oso jolo junda, bea bakarrik, taldekideak ez diote akompainatu eta arazoa hori izan da. Bueno, orain niz C++koa izan da, planteatuko nuke Renekton jarri erdiko linea aguantatu eta bueno, pixka puseatzen jundaiela eta goia puseatu beste laurek. Ze azken binean goiko inhibitzailea irikita dago eta amaitu zaie baroia derrokekoi, beraz arazo handik ez luke beharko puseatzeko inhibitzailea. Baina Renekton hori ez dira bereziki ondo behar izateko, eta gainera teleporta dauka dozen momentutan, beraz. Gragaz ikusten dut farma detin neiko eskaz, 82 farm, 35 minutuan. Ui, krokodilo harrapatu dute, flasha gastatu du, eta bai, jarraitzen nahi dira, baina ez dakit zenbaiteraino komeni zaioen, denbora asko nahi dira gastatzen. Ui, ulti hori nora joan da. Bi taldeak pixkat Clone Fiesta nahi dira jolazten, ze... Ui... Haze golpeak sortzen dituna Syndrak. Syndra ja full build dioa. Eta Keneni atetzen dizkio 140 minion, ia. Ba, Kenenen bikotza, praktikoki. Insistitzen ari dira B aldeetik, C++ekoek, nik egokiago irutzen zait. Bueno, aurrizin, ez? Ez da bai, hilko da. Gutxiatik baina bai, eta, bueno, nik goiktik, orain bai Renekton doa gora, goitik pusatu dezala Renektonek, eta azkenik behetik egingo dute bestek lana. Syndra itzultzen ari da, ez du gauza handirik erosi beharrik, gehienez frasko bat erosiko du, baina bueno, diferentzia handirik ez dio egingo. Eta orain bai, orain planteatu zakete agian baroia,
Ui, kontu Fiora. Fiora hilda dago, oso ondo, ezin zea sartu Lulu baten aurka. Lulu hor dagola, ze Luluk silentzioa sartzen dizu, animali bihurtzen zaitu, eta bueno, ezin dezu ezer egin. Eta bueno, Jinx bat alboan daukala, metraieta bada. Eta bueno, orain bai, baroia egiten hasi beharko lukete, nire ustez. Ui, Kenenek, ze geizki zijoan Kenen, eta papatean ze ondo hasi den. AP pixka lortu du, hilketa batzuk ere lortu ditu, eta, bueno, bai, lortu ditu, baina ez da nahikoa izango. Fokus egiten diote Azan hori Syndrari, baina azten dira Jinx ere hor dagola, Lulu ere hor dagola, eta jada min egiten azten direla Jinx eta hor. Eta, bueno, hau izan da azkeneko partida. Bigarren postua C++ entzat, eta hirugarren postua D-Rock entzat izango da. Eta, bueno, partida ziratik ikusi da kolore bat zaukala. Eta Syndraren dominazio horrek azken finean ondo ekarri du. Eta, bueno, hau izan da guztia, San Pankrazio eguneko Mondragon Unibertsitateko txapelketa. Eta orain entrevistak egingo ditugu.